Amaiak esan zuenez, aurten ere, uda eta hondartza denboraldi iritsita, hondartzatako segurtasuna bermatzeko simulakro bat jarriko dugu martxan Bizkaiko Foru Aldundiarekin lankidetzan. Simulakro hau bi zati ezberdinetan joango da, alde batetik bi pertsona itsasoan erreskatatzeko eta beste alde batetik itsas kutsadura kasu bati aurre egiteko. Gure helburua, erakundeen helburua eta Eusko Jaurlaritzaren helburua segurtasuna da, pertsonen segurtasuna da. Horretarako koordinazioa eta eusko hartze eraginkorra oso importanteak dira eta horiek gaur praktikan jarriko ditugu. Ondorioak aztertuko ditugu eta bidezkoa bada gure planetan sartuko ditugu. Eskerrak luzatu nahi diegu, bai Bizkaiko Foru Aldundiari, Osasun Sailari eta Bakioko udalari, bere udaltzaingoari elkarlana martxan jarraitzeagatik.